Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri. Urtarrilak 14 dugu gaurko astelena eta gaur aspaldi ikusten ez dugun kolaboratzaile bat izango dugu gurekin. Aitor Etxarte Berezibar Eskola Kontseiluko lehendakaria. Urte berri honekin 2019a iazko abenduan 2018koan, 2017-2018ko ikasturteari dagokion txostena, hezkuntza txostena argitaratu egin zuten eta hura komentatuko dugu berarekin. Ez galdu beraz gaurko elkarrizketa, ez da gaurko programa nahiko interesgarria izango delako. Eta gainontzeko edukiei dagokienez, betikoak, Iruin herriko albisteak, agenda eta bar, has gaitezen. Efemerideak, 17. mendean hasiko gara. 1686 urtean, Salemgo sorginkeria prozesuko epaileek egindako akatsak eta erailketak aitortu zituzten. 20. mendean, bestalde 1980 urtean Estatu Batuetan, The Simpsons marrazki bizidunen telesailaren lehendabiziko kapitulua bota zen. Goazen urtarrilaren 14ko titularrekin. Ezen izan laukoaren akordiorik udalaren aurrekontuak aurrera ateratzeko, Iruñeko udalaren aurrekontuak. Alkateak Joseba Asironek Arantzadiko zinegotziei hasieratik ez ateratzeko jarrera antzeman ziela adierazi egin du. Zita Ayala artista iruindarrak bambuz, zeta paperez, kaseinaz eta argiz tasutu ditu izate eta arima Zitadelako labean. Ikuslea sentsibilizatu eta naturarekiko birkonexioa eragin nahiean, instalazioa Essence eta Existence izenburupean jarri du ikusgai. Emantzipa deritzon laguntza berria indarrean sartu da. Gaztei etxebizitzaren alokairua ordaintzen laguntzea xede du eta lege honen lehendabiziko 10 egunetan 80 eskakizun jaso dira dagoeneko. Parlamentarien soldata ehuneko 2,25 handituko da, talde parlamentarioentzat 2,8 milioi izanen dira. Egunkarietako azalen txanda, lehendabizi jo dezagun Diario de Navarrara. Lerroburu nagusian, poliziek gutxienez 30 eraso izan zituzten iaz Nafarroan. Azaleko argazkian, Valerio Zudeirerekin lotuta dagoen ONG-ko bolondresak ikusi daitezke. Misioilariaren heriotza dela eta Afrikara bidaliko den azkenengo kontainerrarekin agertzen dira. Izenburu honek laguntzen du irudia. Valerio Zudeireren legatua. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarrek urte batetan bataz beste 1.500 euro gastatzen dute kanpoan jaten eta edaten. Argazkian Noaingo aeroportua ageri da. Azpian hurrengoa paratu dute. 2018an Noaingo kontrol dorreak 7.000 operazio kudeatu zituen. Gara egunkariari dagokionez, lerroburu nagusian hurrengoa irakurri daiteke. Sarek marlaskari hitzordua eskatzen dio presoen aldeko martxen arrakasta eta gero. Azaleko argazkiak Iñaki Williams futbol jokalaria erakusten du. Izenburu hau dago azpian. Williamsen 2 arrapaladekin Atletikek korapilotik ihes egiten du. Eta hedabide euskaldunei dagokienez, gaur berria egunkaririk ez dagoenez zuzenean Euskal Herria Irratiko webgunera pasako gara. Ezkerrean hurrengo albistea jarri dute. Ainhoa Aznarezen parlamentuko presidentzia gaur gera liteki indargabe. Eta alboan beste 2 berri, lehendabizikoak hurrengoa dio, Arteizko sutea kontrolpean dago, pertsona bat egon daiteke barruan. Azpian, parlamentarien soldata ehuneko 2,25 handituko da, talde parlamentarioentzat 2,8 milioi izanen dira.
zen nolako agenda dugun Iruñerrian. Bihar arratsaldeko 5 Nafar Ateneoan opera bat gazteleraz, El Castillo del Duque Barbazul, sarrera libre. Bihar arratsaldeko 6 San Pedro liburutegian ipuin kontalaria gazteleraz. Ipuinaren ordua izenburupean doakoa izango da, baina aldez aurretik gonbidapena eskuratu beharko da. Han bertan doainik aldez aurretik pixka bat lehenago jaten baldin bazarete, esan bezala doainik emango zaizue aipatutako txartela edo gonbidapena. Asteazkenean arratsaldeko 7 Sanduzelaiko liburutegian hitzaldi bat euskeraz. Liburutegiak Saharako basamortuan, kabiak eta bibliogusak. Sarrera libre. Amaitzeko, asteazkenean arratsaldeko 7:30 Burlatako kulturetxean Tres anuncios a las afueras pelikula proiektatuko da. 2 Oskar irabazi zituen eta doako ekintza izango da. Zerua oso lainotsu egongo da eta euri txikia egingo du. Gehien bat xirimiria bereziki goizean eta arratsalde gau partean. Mendebal ipar-mendebaldeko haize ahul-bizia ibiliko da, temperatura maksimoetan aldaketarik ez. Asteartean zerua lainotsu egongo da, eguerdian lainoa gutxitu egingo dira eta zerua partez lainotua geratuko da. Haizea aldakor eta ahul ibiliko da, temperatura minimoa jaitsi egingo dira eta azken ordutan neurtuko dira. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez. Iruñerriko albisteak ezagutzeko unea. Has gaitezen Barainaineko berriekin, Barainainen txanda esan bezala. Eskolaz kanpoko ekintza osagarriak burutzeko diru laguntzak banatuko dira Barainainen. Eskakizunak aurkezteko epea 2019 urte honetako irailaren 30ean akituko da. Denbora dago beraz. Informazio guztia udalaren webgunean zintzilikatu da. Bestalde, Barainainekin jarraituz, aipatu beharra dago abenduaren 27ko osoko bilkuran, Barainaingo udalak Nafarroako jota interes kulturaleko ondare gisa izendatzeko edo deklaratzeko adierazpen instituzionala adostu edo onartu egin zuela. Konsistorioaren udaletxearen arabera, jotaren aberastasun kulturalak, hitzen errepertorio agorrezinak edo erregistro aniztasunak sorrarazten dien nafarrei lurraldetasunari lotutako sentimendu sakon eta berehalakoa, eta beraien iraganarekiko identifikazioa. Hortaz, zerbait babestu beharreko zerbait dela pentsatzen dute Barainainen eta horren alde egin dute. Hori da guztia Barainaini dagokionez, Arangurenekin jarraituko dugu. Arangurenen antolatu diren udal kirol jardueretan plaza libreak daude eta hauek betetzeko aurre izen emate epea aste honetako 2 egunetan zehar egongo da irekita. Zehazki urtarrilaren 15ean asteartearekin, hau da bihar, eta hurrengo egunean urtarrilak 16 asteazkenarekin. Informazio eta xehetasun guztiak udalaren webgunean zintzilikatu egin dira interesa duen edonorrentzat. Arangurenekin bukatzeko, udalak diru laguntzen deialdi bat egin du 2018-2019 ikasturtean zehar hizkuntzaren batekin lotuta dauden eskola ekintzaren edo jardueraren batetan parte hartzen ari diren ikasleentzat. Oinarri eta baldintza guztiak udalaren webgunean aurkitu daitezke. Eskakizunak aurkezteko epeari dagokionez, 2019 urte honetako irailaren 6an itxiko da. Antsoaini dagokionez, udalak hainbat deialdi egin ditu. Diru laguntzak eskainiz gehienak, adibidez ekintza kulturalak edota kirolak ekonomikoki laguntzeko, eta baita igerilekuen abonamenduetarako diru laguntzak eskainiz ere.
Eskola zentroetan jantoki zerbitzua erabiltzen dutenendako beste deialdi bat dago ere. Baina badago beste deialdi bat oposaketen bitartez polizia lanpostu bat betetzeko ere. Xehetasunak guztiak kontsultatzeko udalaren weborrian edo weborrira jo dezakezue. Bukatu dezagun Iruñearekin. Zitadelako Ramon Esono artistaren Saberse loko erakusketa urtarrilaren 27 arte mantenduko da irekita. Epea zabaldu eginda, beraz, beharrezko Afrika programaren parte den obra bilduma honetaz disfrutatzeko. Iruñearekin jarraituz eta bukatuz, bestalde bihar urtarrilak 15 emakumezko erreboltariak eta arriskutsuak deritzon ikastaroan apuntatzeko azkenengo egune izango da. Programa honek zineman emakumezkoen figura edo rola nola irudikatu den aztertzen du. Konkretuki estereotipoak apurtzen dituztenak ikusiko dira aipatutako ikastaro honetan. Izena emateko Zibibox sareko zentroetara gerturatu, 010 telefonora deitu edo pamplona.es webgunera jo. Bukatutzat emango dugu urtarrilaren 14ko saioa. Eskerrik asko egoteagatik eta bihar arte.